sartu nintzen irakasle izateko nahiarekin eta horrekin jarraitzen dut, asik espero dut irakasle izatea. Nik egiz esan, gero eta klaro haudeko eta azkenien irakasle amaitzukotela, ez dakit txikitzetik uste izaten gauza bat da, eta badakit beste opzio asko dauzela, baina seguruenik horretan ikusten da, ez esan. Nik pentsetan naben irakaslea amaitzuko nabela eta nahiko klarukin naben hori nahi nabela eta baina eizeak graduen zier ikusi dugu zen opzio ezberdinen artien itzulpen gintzakoa asko gustatzen amaitzu azte eta uste dut igual seguruen ikortik amaitzuko dutela azkenian. Ni espero dut itzulpegintza arloan. Itzulpegintza euskara, gaztelan, ingelesa, igual alemaniera ere itzulpegintza arloan egotea. Linguistika aldetik baina kultura aldetik gehiago ikusten, nire burua, hori literaturan, igual bertsolaritzan, ahozko komunikazioan, eta bestela itzulpen gintzan, igual. Nik hemendik 5 urtera ertain labur batena imaginatzen dut, edo gureko neuke imagina nire burua, kultura gaz zer ikusi zedekon arloren baten, izen literaturan, izen historia aldeko edozein ekintza edo esparrutan, eta euskara lotuta badago asko hobeto. Eta ez zain arlo formalien, bai gehiago arlo informal ez akademiko baten. Hola nik uste behintzet nire. Nik nire burua ikusten dut ikusentzunezko komunikazioagaz lotutako ekintza edo proiektu baten barruan. Nik kultura mundua bai, baina nik uste sorkuntza mundura bideratuko nekela, edo guzteko jatela nire burue ikustia sorkuntza munduen. Bai literaturan, bai beste espresio artistiko batzun bidez, baina bai sorkuntza mundu.